Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Gamer Ontzi elkarteak antolatutako zuzeneko berri honetara. Gaurko egunean gonbidatu berezi bat daukagu, Emoki elkarteko Jone Salduegi, eta gure gonbidatua sexualitatean eta heziketa familiarrean eta hezkidetzan aditua dugu. Eta horregatik gaurkoan ekarri dugu berdintasuna, sare sozialetako jasarpena eta noski bideojokoekin eta horrek daukan bideojokoekin daukan lotura aztertzera. Arratsaldeon Jone, zer moduz? Arratsaldeon Maitane, oso ondo, zuzelan. Oso ondo, hemen prest hau honekin hasteko eta bueno, gai oso mamitsuak aztertuko ditugu gaur. Horretaz gain, hemen ez duzu ikusten, baina bueno, oratzean ere daukagu Gari Larrañaga, Gamer Ontzi elkarteko kidea, teknikari lanetan, hau pasu. Eta, bueno, ni Maitane nauzue, Gamer Ontzi elkarteko kidea. Eta, bueno, hasi baino lehen gogoratu nahi dizuegu Gamer Ontzi elkarteak Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikarako sailburu ordetzaren babesari esker honelako ekitaldiak antolatu aldituela. Eta hori azpimarratu ondoren, ba, guazen gaurko solasaldia astera. Bueno, zer baino lehen, jadanik ditugu txatean agurrak esaten, kaixo Zitalko, kaixo Lanpixel. Eta, bueno, ongi etorriak guztioi zuzeneko honetara. Zer baino lehen, uste dut beharrezkoa dela Jone Salduegi gure gonbidatuaren eta Emoki bere elkartearen lana ezagutzea. Bueno, pantailan ikusi beharko genuke oraintxe bertan zuen webgunea. Eta, bueno, Jone, kontaiguzu, zer da Emoki eta zertan egiten duzuen lan? Bai. Ba, bueno, Emoki elkarte bat da, non teknologiaren eragina, sexualitatea eta adimen emozionala lantzen dugun, ez? Batzuetan bakarrik hiru ardatzetako bat landu dezakegu eta beste batzuetan dagoen interakzioa, ez? Eta hauxe lantzen dugu bai espazio fisikoan eta digitalean. Ikusten dugunez, zuen webgunean, zerbitzu ugari eskaintzen dituzue. Formakuntza, aholkularitza, sentsibilizazioa, baliabideen diseinua. Publiko zehatz bati begira lan egiten duzue, edo eta zuen egitekoak momentuan dagokion publikoari egokitzen dituzue. Ba, bueno, batez ere hezkuntza mailan mugitzen gara, baina bai egia da batzuetan beste publiko bat izaten dugula eta egokitu egiten gara, nahiz eta programa zehatz batzuk izan, edo sentsibilizazio kanpainaren bat ataratzen bada eta zeozer espezifikoa nahi izaten badute, ba egokitu egiten dugu ere, bai. Eta zei, normalean zein da zuen publiko nagusia? Eskola. Azkenean hezkuntzan bai saioak egiten ditugu bai eskoletan bai institutoetan eta gero familiak eta irakaslekin azkenean aur nerabe edo gazte baten agente guztiekin lantzea garrantzitsua iruditzen zaigu azkenean bere foko guztiak ez kontutan hartzeko asmoarekin. Zuen egiten Eko nagusietako bat teknologiari lotuta dago, aipatu dugu. Eta bueno, pantailan ikusi beharko genuke zeintzuk diren teknologiari lotuta espezifikoki lantzen dituzuen arloak. Direla alfabetatze digitala, kontzientzia eta etika digitala, zibereskubideak, pribatutasunaren kudeaketa. Eta gainera, ikateen arloan programa ugari landu dituzuen. Zeintzuk dira zure ustez teknologiaren erabilpena eta hezkuntzari lotutako arazo nabarmenenak gaur egun? Alde batetik, heziketa prozesu horretan dauden gurasoak, ez dituztela haien espazioak ezagutzen, aisialdi espazio horrek ematen dau, ez dituztela erabiltzaile moduan ezagutzen, eta orduan ez dituztela kudeatzeko erramintak garatu, Baina, hori kontutan hartuta, garrantzitsua iruditzen zaigu komentatzea, espazioak beti ezagutu alditugula gauza berri bat bezala, esan nahi dut. Guri jostailu bat eskatzen badigute, ez, aurreto seme alabak barkatu. Eta ez badugu ezagutzen, hori ezagutzera joko dugu, denda batera edo Googleen bilatuko dugu, ez?
honekin apur bat antzerako gertatuko san, ez? Espazio horrik ezagutzeko, ba bueno, azkenean gure alaba eta semearen interesa piztu duen hori, ez? Ikertu beharko dugu nolabait. Orduan hori da gakoa, ezta informazioa eta informazio horretara iristea, noski beti ere fidagarria izan beharko delarik. Hori da, gero bebai kontutan hartu behar dugu, azkenean gure alaba semeak tailerra jasotzen badituzte, horreri ere interesa jartzea eta galdetzea zer gertatzen den hor, edo haiek bideojokoetan adibidez jolastean zein interakzio egiten duten ere ikustea eta entzutea, ez? Ze azkenean etxean badaude beti entzungo ditugu interakzio hori nolakoa den, edo entzun beharko genuke behintzat, eta haiek ere ikustea, ba, helduaren paperean, ez? Eta gurasoaren paperean interesa dagoela. Beraz, inbatean zubiei buruz ari gara, ezta? Beharra aurretan sortu daiteke, baina gurasoek ere erantzukizun hori daukate aurrarekiko. Hori da, hori da. Eta hor tartean zuek ari zarete laguntzen. Bai, bai, hori da. Azkenean medio bezala, ez, bai irakasleekin ere, kasu askotan, ba bueno, medio hauek eta guraso izaten dira be bai, medio hauek ere ba, ez dituzte ezagutzen edo ezagutzen duten zunaz, baina interesik ez dute askotan, ez? Hori da topatzen dugun klabe bat ere, emokin. Ez dutela interes handirik. Baina, claro, gure alaba eta semea edo gure, ez, ikaslea interesatzen baiaku, azkenean horreri ere, ez, pikin bat arreta jarri beharko diogu, ezagutzeko espazio horrek nolakoak diren eta nola eragiten dieten, ez? Orduan, natibo digitalak kondaira utza dira. Bai. Bai. Hori da. Bai. Asko hitz egin da edo lehen asko hitz egiten zen horri buruz eta uste dut urteak pasa ahala gero eta argiago dagoela natibo digitalaren figura hori ez dela erabatekoa. Aurrak ez direla jaiotzen gaitasunarekin teknologia berriak, bueno, berriak edo gaur egungo teknologiak kudeatzeko. Hori da esatea bezala jaio egiten garala sukaldatzen ikasten. Zan nahi dut danak dauko prozesu bat eta erakutsi egiten diegu, ez? Zan, askotan gertatzen da, bebai esaten da bela, jo, tabletarekin jaio egiten dira, ez? Tableta guk ematen diogu, ez? Hori da, tableta txikitatik hartu dezakete eta erabili, baina horrek ez du bermatuko honen ez erabilpen ona edo egokia edo eta berdin-berdina sare sozialekin eta bideojokoekin, noski. Bueno, teknologiari buruz aritu gara pizkat, baina zu hain zuzen ere Gamerauntziak Azkue Fundazioarekin batera antolatzen duen Jokoteknikako 2019ko ekitaldian izan zinen. Feminismotik bideojokoetara izeneko itzaldia egin zenuen egun horretan. Eta bertan bideojokoen emakumezko pertsonaien inguruan aritu zinen. Gaur ez gara atal horretan bideojokoen arlo horretan arituko eta bueno, horri buruz gehiago jakin nahi duenak gomendatzen diogu ba bi aste barru edo gure naiz irratiko irratzaioa entzutea bertan ere izango zarelako hori horri buruz hitz egiten. Baina gaur bideojokoak eta sare sozialei buruz hitz egingo dugu. Eta, bueno, jarraian bideojokoak eta interneteko jazarpenari lotutako hainbat gai, landuko ditugu eta hauek bideojoken munduan ematen badira ere, orokorrean arazo bat direla bai estatu dezakegu. Bai. Ez soilik arlo bati mugatutakoak. Eta ezer baino lehen teknologia eta sexuari buruzko hausnarketa bat egitea proposatzen dizut, eta horretarako abia puntu bezala bideo bat ekarri dut, Emakunde gantolatutako eta Estibaliz Linares Baillo ikerlariak burututako eremu digitalen auretan eraben artean transmititzen den sexismoa eta matxismoa itzaldiaren zatitxo bat ikusiko dugu eta hortik abiatuta jarraituko dugu solasaldiarekin. Primera maitane. Bigarren genero arrail digitala. Eta nola azkenean mutil gehiago ikasten dute ingenieritza informatika neskak baino. Honetan ikusi egin da dagoela korrelazio zuzena gero eta bideojoko gehiago jolasten badezu
gero eta posibilitate gehiago izango duzu, edo posibilitate edo zure nahietan egongo da, ingenieritza edo informatikarekin lotuta dagoen gradu bat egitea. Guztiz korrelazionatuta dago. Hala, gero eta gero jolasten baduzu bideojokoetara, segurenez amaituko duzu informatikarekin lotuta dagoen eremu batean lan egiten. Orduan, ikusi egin badegu, oso neska gutxi jolasten dutela egunero bideojokoetara eta haien, ez da? Haien jakinmina eta haien binkuloa. Ez dela positiboa bideojokoekin, ikusten dugu gero eta gitxiago daude neskak adibidez ingenieritza informatikan. Honekin lotuta zergaitik ez dira atrebitzen edo zergaitik ez dira, ezta? Ez dute horrelako binkulo positiboak lantzen edo eraikitzen bideojokoin. Ba, batez ere bideojoko salduenak ez ditut esaten guztiak, bale? Zena, eta hemen beti hartu denak umatzoen artean, baina salduenak eta erabilienak haien kodigoak guztiz matxistak eta sexistak dira. Orduan, batez ere da, eta salduenak, eta gainera, gehiago komertzen direnak, eta hemen dago, eta horre segaitik aizendu garrantzitua da, elkar gurutze ikuspuntu hori txertatzea, hemen dago, sistema kapitalista, eta sistema kapitalista oso argi deko zer nahi duen, eta zer ez, eta honetan, bakarrik ikusi behar dugu zintzuk diren salduenak, eta publizitatean gehiago ematen direnak, eta denak daude gudarekin lotuta, futbolarekin lotuta eta saskibaloiarekin lotuta. Vale. Ikerlari honek, Estibaliz Linaresek, ez ditu aipatu bideojokoen izenak, baina bai eman ditu ezaugarri batzuk. Aipatu du asteko landu duen gaia izan da nesken binkuloak, neskek eratzen dituzten harremanak bideojoko salduenekin. Eta ere aipatu du nola bideojoko salduen hoiek eta gehien komertzializatzen direnak, publizitate gehien dutenak, nola kodigo matxista eta sexistetan oinarritzen dira. Eta bai. Esaterako aipatu du futbola eta guda. Bai, eta beti agertzen dira joku famatuen gai horietan, ez? Azkenean, bai kontutan euki behar da, sistema estruktural eta legitimatu batengatik datozela, ez? Eta, klaro, diru asko mugitzen da, joku horien atzean, industria horren atzean, eta noski, gehien jolasten dutenak, bideo joko honetara, mutilak izaten dira, naiz eta neskak ere horietako batzuetara jolastu, baina ez da kopuru berdina, ez? Orduan, egiten dituzten binkuluak ere bideo joko salduenekin, nolabait desberdina da. Naiz eta jolastu izana ere, haiei eragiten dieten zirrara apur bat desberdina da, eta nolabait ez dute interes berdina espazio horietan egoteko, ez? Egin behar genien galdera haiei da zergatik, ez? Eta zergatik, askotan eroso ez daudelako, erantzuten digute, eta askotan ere jasarpena sufritzen dutelako, ez? Nolabait. Zalantzarik gabe, dirudienez, emakumeen harremana bideojokoekin baldintzatuta dago merkatuak ezarritako arauak edo tendentziak direla eta. Zure aditu ikuspuntutik abiatuta, eta hori kontuan hartuta, esango zenuke bideojokoak mutilen gauza direla, orokorrean? Ez, baina espazio hori okupatzen zarata handiagoa egiten dute. Orduan, beste espazio batzuekin konparatuz gero, antzerakoa gertatuko zan. Zer gertatzen da? Miresten dituzten figurak ere mutilak izaten direla. Orduan, erreferenteak naiz eta existitu egiten diren, edo nagusiagoak direnean ezagutzen dituzte, bai? Edo ez dituzte ezagutzen, zuzenean. Ez dituztelako bizibilizazio berdina, ez? Emakumen kanal horrek edo orrialde horrek. Azkenean, zuk ere publizitate handiagoa baduzu eta telebistan ere agertzen bazara.
ez? YouTubeko kanal bat izan da, edo gamerra izan da, eta tuitzen agertzen bazara bebai, bazkenean, oportunitate gehiago dituzu, ez? Publiko batera heltzeko eta erreferentea izateko ere, ez da kasualitatea, naiz eta ematen duen. Jadanik, ari gara hitz egiten sistema handi bati buruz, egitura konkretuekin, publizitate, promozio, eta beno, zer egin beharko genuke gizarte bezala hori aldatzeko, eta teknologia edo bideojokoak modu osasuntzu eta berdintasunean oinarrituta normalizatzeko? Ba, lehenengoz eta behin konturatu. Eta gero konturatzen garenean onartu. Zer gertatzen dan, ez? Eta hortik parako gara pentsatzera, ni nire ikuspuntutik, edo nik nire ez esparrutik zer egin aldu dan. Sortzailea banaiz, zer sortuko dut. Jokalaria banaiz, nola erlazionatuko naiz, ez? Orduan, hori garrantzitsua da nolabait. Ez dakit galderarik dauden txatean edo, baina... Momentuz esango nuke ezetz, baina vale. Animatzen ditugu parte hartzaileak, bauri, zuen galderak... Bai, galderak edo hausnarketaren bat ere partekatzen nahi baduzue, eta komentatuko dugu, bebai. Jarraitu dezakegu. Estibaliz Linaresek esaten du, kontsumoa, bideojokoen kontsumoa oso baldintzatuta dagoela. Eta gero, honek teknologiaren arloan, bideojoko garatzaile bezala, edo ingenieri bezala, informatikari bezala, uste duzu bideojokoen harrera hau baldintzatuko duela neskatoen ibilbide profesionala hautatzeko momentuan hartutako erabakiak? Bai, noski. Ez? Azkenean, zenbat eta bide gehiago izan, aukeraketa gehiago eukinalko dituzte. Eta ere, aukeraketa horrek egiterako orduan, espazio teknologikoa nola okupatzen duten eraldatzailea izan daiteke ere, haien ikuspuntutik, ez? Haien ikuspuntua nola bait, ikuspuntu feminista batetik baldin badator. Horren bai, guazen ere, bideojokoei buruz hitz egitera, baina beste arlo desberdin bati buruz. Daniel Muriel soziologoak adierazten duenez, bideojokalari hegemonikoa, gizonezkoa, gaztea, zuria eta heterosexuala da. Horregatik, profil horretatik urruntzen diren pertsona guztiak, eta hemen sexu, genero, arraza eta orientazio sexuala aipatu dezakegu, bideojokoetan jasarpena jasotzeko aukera dute, profiletik aldentzen garelako kasu honetan. Bideojokoei buruz aritzen gara, baina oroar internetera aplikatu daiteken ideia da hori, profil horretatik aldentzeak jasarpena jasotzeko aukerak handiagotzen ditu bai bideojokoen arloan, bai beste arlo batzuetan? Bai, eta gainera impunitate gehiagorekin, ez? Horregoteko anonimotasuna desberdina izango da, segun nor dagoen anonimotasun horren atzean ere, eta ikusleak zer ikusten duen, eta nola diseinatuta dagoen ere, kutsu horrek eukiko ditu. Ezan nahi dut, garatzailea olako profila badu, olako edukia garatzen du ere. Sare sozialak, eta badaude ikerketak esaten dutenak, ez, adibidez, TikTok sare famatuaren atzean, algoritmoa oso eduki konkretu bat ikusteko kudeatuta dagoela, bale? Orduan, errezagoa izango da pertsona zuri bat ikustea, errezagoa izango da nezka bat dantxan ikustea, eta anistasuna gutxiago ikustea. Anistasuna esaten dudanean, LGTBIQ+A kolektiboa ikusteko zailtasunak eukiko ditugu. Guk bilatzen baditugu ez, baina bestela bai. Orduan, hori ere kontutan hartuta, berak soziologoak aipatutakoa bermatzen da, ez? Ezkenean, ikusten da nola bat datorren eta joku hori, azkenean impunitatearekin jolasten duela, eta hori kudeatzea
guretik ba, oso utopikoa dala, ez? Orduan, algoritmoak berak balitzatuko gaitu gamer bat bilatzen badugu, gamer hori gizona izatea. Claro. Claro. Guazen datu batzuk ikustera. AEBiren datuen arabera, Estatu Espainiarrean 16 milioi bideo jokalari daude, eta horietatik 146, ia erdia, emakumeak gara. Bai. Emakumeak bideo jokalari izan da, soilik emakume izateagatik jazarpena jasotzen dugu. Nik esango nuke multiplayer online jokoetan nabarmenagoa dela. Beste batzuekin, interneten ez ezagunekin jokatzen dugunean. Ziberjazarpenaz ari gara, indarkeria matxistaz edo biak batera. Biak batera daude hor, ez? Azkenean, joango naiz mina ematera, eta horren azpian dagoen guztiarekin jokatuko dut pertsona hori hortik botatzeko, ez? Nolabait? Eta gainera hor azpitituluan beste zeo zer egongo da. Nola irabaziko dit niri neskato honek? Eta horrekin, ez, ezin haiei gain egiten die, eta orduan nahiago dute, ez, taldean jolastean, pertsona hori ez guztien artean adibidez eliminatu, edo, ba bueno, itz itxusiak ezan, eta bar. Orduan, bestea baztertzeko estrategiak dira, ez da? Barkatu, baintane, zaituten zuen? Bai, aipatu duzu oraintxe bertan, baztertzeko estrategiak aurrera eramaten direla. Behar bada, gizarte balio horiek gutxiago sentiarazteko alderatzeko. Claro, eta gutxiago sentiarazi hori espazio fisikoan ere eman daiteke. Ez? Ez bakarrik espazionetan. Zer gertatzen da eta sufritu dugu eta sufritzen jarraitzen dugu, ez? Zer gertatzen da gainera gure aurpegia ez bada agertzen, ez? Eta hor bakarrik avatar bat badago, pertsonaia bat badago, edo nire izena bakarrik, ez? Nire izena nezkarena bada. Nahikoa da hori jadani baztertua izan. Bai, eta dago beste gauza bat. Aur batzuk nezken izena jartzen dute, batzuk ez galtzeagatik nezka baten kontra zuzenan ez dutelako jolasten. Orduan esaten dute, bueno, joango naiz jokuan aurrera jarriko dute izen hau eta kitxo, ez? Osea, beguse paradoxikoa, ez? Azken bi gauzatzo hauek. Bai, eta nola eragiten dieten haiei, ez? Bai. Estereotipo horrek indartzen. Bueno, azteko eskerrak eman nahi dizkiot pap gitarri, raid bat egin digulako, ongi etorriak, pap gitarren kanaletik etorri zareten guztioi. Eta gero, azek badauka komentario bat eta bai? Honakoa esaten digu. Ez dutu lertzen zer da, emarkus mentzako joko bat, hau da, hori gustoen arabera doa, ez? Igual galdu naiz, hau bideo jokoen aldetik. Ate, agian pixkatu beto saldu nahi duzu zure galderaren testu ingurua, ulertzen uste dut, lehen komentatu duguna, nola badauden joko batzuk baldintzatuta jadanik gizonei. Aldez aurretik, hori da, horregatik esaten genuen, ez? Ez gu, ez da niritsi batetik etortzen, baizik eta agerian geratzen delako aukeraketa hori. Bai, naiz eta noski badauden neskatuak ere jolasten dutenak joku horietara. Ez dakit azalduna naizen. Bueno, ate, animatzen zaituku galdera pizkat garatzera eta saiatuko gara erantzuna ematen. Zitalkok galdetzen dizu Jone ia bideojokotan jokatzen duzun. Bai. Bai, lehen gehiago baina bai. Ondo da. Esan dugu, egon gara hitz egiten, ziberjazarpena, ia indarkeria matxista den edo biak batera, eta ikusi dugu ba, bien kombinazioa dela. Eta online bideo jokoetan aritzen garenean, guk asmatutako erabiltzaile bat erabiltzen dugu, baina horrek ez du esan nahi, ez izen hori femeninoa izan behar denik, ez talde nahi patu dugu, nola guk jartzen ditugun izenak, ba izan daitezke
bueno, ba, kutsu, ulertzen dugunak mutil izena dela, neska izena, edo agian neutroa, ez da? Edo neutroa, hori esango nuen. Bai, eta femeninoa bada, ikusi dugu nola arazoak ekarri etorri daitezkela. Eta ez izen neutroa erabiltzen badugu, gure ahotsa zabaltzerakoan, hitz egiterakoan, emakume ahotsa dugula konturatzean, erreakzioak sortzen dira, eta ez politak. Hemen, ahotsaren kontutik, barkatu Maitane, aipatuko nuke be bai, estereotipotik kanpo dagoen beste kontu bat, eta azkenean, heldutasunetik, aurrek sufritzen duten egoera bat da, ez? Helduek jolasten daudenean aurrekin konturatzen direnean aurrak direla eta aurrek irabazten dietela ere erabiltzen dute, ez? Heldutasuna nolabait aurrak iraintzeko. Eta ba ez dakite suposatzen dut ezagutzen duzuela, baina niño rata eta olakoak entzutea hori pairatzen dute aurrek eta aurrek batez ere. Begira, Pau Gitarrek esaten digu, jende toksiko asko dago interneten anonimotasuna dela eta. Bai, hori da. Jaurlanik aipatu dugu anonimotasuna. Hori da. Azkenean anonimotasuna interneten bidez, oso isila, detektatzeko oso zaila izaten da, modu desberdinak daudelako, ez? Beste pertsonei heltzeko eta bueno, jendea ere asko aspertzen da eta hor impunitatearekin jokatzen dugu, eh? Noizbait planteatu da sare sozialetan erregistro egiterakoan ezistak ezin erabiltze, ez da anonimotasun horrekin amaitzeko. Uste duzu hori jasarpenarekin amaitzeko bide bat dela, derrigortu beharko litzatekeela sare sozialetan izena ematean benetako izena erabiltzea, edo hori interneteko esentziarekin apurtzea litzatekeela? Nik uste dut alde batetik errealista izan da, ez dagola interesik hori gertatzeko, eta bestetik bilatuko ziren moduak horreri ez, hori ekiditzeko, ez, azkenean, anonimotasuna berreskuratzeko edo beste izen batekin, azkenean beti gaude trampa bilatzen, ez, orokorrean ematen dau. Eta, bueno, bai lagunduko zuela, noski, baina, eta batez ere, aurreta neraben eskubideei erreparatzen badiegu, ez? Orain prestatuta neukan galdera, jadanik aipatu da, baina botako dut berdin bat. Gaur egun bideojokoak streamer eta youtuber fenomenoari lotuta daude, ala beharrez, baina bideojokoi dagokienez ez ditugu erreferente asko nesken artean. Esaterako emakumeak moda edertasuna, familiari lotutako influencerra asko daude, baina bideojokoetan ez hainbeste. Zergatik uste duzu bideojokoetan oraindik ez daudela edo ez zaiela inbeste promozio egiten? Bueno, uste dut, bueltatzen garela, zuk esan duzun bezala, hasierara, ez? Eta komentatu duguna, espazio horrek okupatzen ez badituzte, nola ezagutuko dituzte, ez? Ez badituzte, ez badute publizitaterik, nola helduko dira? Sare sozialek erabiltzen duten, ez? Algoritmo horretan, ez badau interesik hori agertzeko, nola egongo dira? Ez da soilik nesken edo emakumeen ahalduntze prozesu bat, baizik eta jadanik egiturak baldintzatuta daudela hori ez gertatzeko. Zoritxarrez, baina holaxe da. Barre egiten dugu, baina ez da barre egiteko moduko. Esan nahi dut, eta horretarako ere borrokatu behar dugu, ez? Espazio horietan jarraitzeko, eta espazio horrek bermatzeko, leku bat egiteko, ezagunak izateko, eta nolabait, inspirazio eta erreferente bezala ere izateko. Anistasun horretan sartzeko. Hori izango zen ideala, ez? Bai. Komentario bat egin digu Pau Gitarrek, honeakoa dio, online joko kooperatibo ezberdinetan jolastu naiz, eta askotan jazarri naute, neu ere, dudarik gabe, emakumeok jasaten duzuenarekin konparatu gabe, baina jasarpena ia orokorra da CSGO edo talol bezalako zuloetan.
Jadanik aipatu duzu, adina ere beste faktore bat izan daitekela jasarpena jasotzeko, jatorria ere izan daiteke. Bai. Baina, bueno, hori existitzak ez du esan nahi, emakumeok jasotzen dugu claro, jasarpena alderatu behar denik. Hori da, hori da. Bai, aipatu dut italko, jasarpena edo hori egiten zaie. Eta ados nago horrekin, baina nik uste dut azpimarratu behar dugula emakumeok ere jasotzen dugun plus bat. Jasarpen plus bat. Bideojokoetan Twitchen aritzen diren emakumeak edota bideojokalari profesionalak direnak ere jasarpenak jasotzen dutela salatu dute. Esfera publikoan daudenez, bertan egon utzagatik dela arrazoia hori dela, esfera publikoan daudelako jasotzen dute jasarpena, edo berriro ere matxismoak bideratutako jasarpena dela esango zenuke. Bai, azken hau eta gainera kritikatzen da beste esparru baten. Profesionaltasuna kolokan jartzen da edertasuna neurtzen. Ez nola doan jantzita, muño bat jartzen duen edo koleta bat, edo betaurrekoak duen edo ez, edo polita den niretzako edo ez. Esan nahi dut, dagoen lehenengo gauza epaia da. Eta epai hori ez da sufritzen bardin, zoritxarrez. Orduan, orduan, hori kontutan edukin da, ez, paratu beharko ginateke, bestearen zer gauden ikusten edo nola ikusten dugun, ez? Eta zertarako. Begiradaren analizia. Hori da. Horretan landuko genuke. Hori da. Bai, emakume bideojokalariak ez dira izan behar jokalari onak, kasu batzutan agian politak izan behar dira, eta jokalari onak, eta oso jatorrak, eta beti ribarretxu. Eta perfektuak. Eta ez perfektuak. Ez zer da perfektua izatea, bueno, nik ez dut perfektua izan nahi, eta izan nahi dut, mezu hori eri transmititzea garrantzitsua dela pedagogiatik, edo hezkuntzan lan egiten dugunon ahotzetik, ez? Guk ere hori landu behar dugula, hori transmititzeko, hori esparru horretan agertzen dalako etengabe. Eta haiek pairatzen dute. Eta azkenean hor sufritu egiten dute ere, ez? Jasarpen horretan horrek beste plus bat dauka. Eta hor sufritzen da estereotipo femenino eta maskulinoa erreforzatu egiten denean estremoan, ez? Estereotipoaren linea horretan estremoan erreforzatu egiten delako. Emakume bideojokalari profesionalak aipatu ditut, eta jada ekirol profesionaletan ere emakume gutxi daudela, baina uste dut gaur ez dugula horretaz hitz egingo, ekirolak beste egun baterako uzten ditugu. Eta esaterako horri lotuta ba, liga femeninoen inguruko eztabaida dago, eta baita ere emakume bideojoko sortzaileen egoera, bideojokoen garapen sektorean. Horiek ere ba, denbora luze emango genuke horri buruz hitz egiten, baina bai aipatu nahi dut bideojokalari profesionalek salatu dutela, beraiei exagitzen zaien trebezia hori, ezta? Gizonezkoena baino altuago dela, perfekzio hori lortu behar dutela, ezin direla izan erdipurdizko jokalariak. Demostratu behar duzula gehiago gainera. Hori da. Uste dut, antzeko zerbait gertatzen dela ere kazetariekin. Izan ere, emakume kazetariak orokorrean eta bideojokoen arlo espezifikoan jasarpena jasotzen dutelako, beraien lana egitagatik. Hauek ere gizorei eskatzen ezaien ezagutza maila altu bat, eskatzen zaie, eta beraien hitzak asko neurtzen dira. Hori aitortzen du esaterako Anite Games bideojoko webgunearen Victor Martinez kazetariak bere emakumezko lankidei buruz hitz egiterakoan, Nerfeadas dokumentalean, nola berak lan egiten du, lasai jasotzen ditu komentarioak, baina bere emakumekideak hori baino gehiago jasotzen dute. Claro. Emakume kazetariak adituak badira, zergatik jasaten dute jasarpen hori? Ba, ontze aipatutako guztiarengatik eta
Gustatuko litzaidake be bai Maitane komentatzea azkenean sareetan dauden feministak berdin du zein ze profesional diren kasetariak edo beste edozer erakusten dutela, baina feminismoari lotuta jasarpen handia jasotzen ari direla eta azken asteetan indartu egin da sare sozialetan olako lana, estereotipoak desmontatzen saiatzen diren emakumeekiko jasarpen sutsua, ez? Jasarpen sutsu horren atzean mehatzuak, oso potoloak direnak eta irain oso potenteak ikusi alditugu. Bortzatuko dituztela, haien familiak ezagutzen dituztela, eta olakoak, ez? Eta bueno, gustatuko litzaidake, alba dut, aprobetsatzea momentu hau, honetako bat aipatzeko, gomendatzen dudan monologo bat egiten duela, eta orain dela gutxi ikusi ahal izan dudana zuzenekoan, gondalako amentxe Larrabetzun, Pamela Palenciano da, eta egiten du monologo bat, no solo duen los golpes, deitzen dena, eta azken egunotan, hau guztia pairatu izan du, eta hemendik ba, aipatzea, bere monologo hori desera ikitzeko ikustea, eta animatzea ikusleak ikusten, eta bueno, eta nire gino bat ere egiten diot berari. Esan duzu, no solo duelen los golpes, eta izena? Pamela Palenciano. Pamela Palenciano. Bai, bere monologoa badago YouTube-en, ere. Uh-huh. Ikusi beharko dugu. Jarraitu baino lehen, komentario bat daukagu, hitzez erabiltzaileak utzi diguna, bai. Eta honakoa dio. Nin horreta kontzeptua bera ere, jazarpena egiteko modu bat da. Eta indarkeria nabarmena den arren, orokorrean, edozein adinetako emakumeek jasatzen dutena, Maitanek esan duen moduan, plus itzela da. Jendartean islada argia izanik. Bai, hori aipatzen genuen, justo, hori da. Uste dut, zitalkok informazio gehiago nahi duela monologoari buruz. Azaldu aldi guzu pikatxo bat zer esan zitalkok dio, hori zein da, monologoan mutila jotzen zuena. Performance bat zeukan monologoak edo zerbait horrela. Bera egiten du bibentziala. Hori da, aktorea da eta monologoa egiten du, egin dago espazio desberdinetan eta estereotipoak deseraikitzen ditu bere historiotik. Bera bizi izan duen indarkeria matxista ba, erdian ipiniz eta hori erakutziz. Uh-huh. Bai. Kasetari adituen jasarpenari buruz ari gara, eta beno, egoera jasarpen horri aurre egiteko espazio ez mistoak sortu dira. Kasetaritzaren arloan Todas Gamers webunea esaterako existitzen da. LGTB komunitatearen txatere gamer.es sortu zen. Baina aurrez aurreko ekitaldiak ere daude, esaterako Gaming Ladies, itxaldiek jasarpena ere jaso zuten. Hai. Babestuta sentitzeko bidea direla ematen du, ez da, espazio ez misto hauek. Baina, zure ustez, espazio ez mistoak sortzea, arazoarentzat konponbidea dira, edo arazo ez dute konpontzen eta partze bat dira besterik gabe? Espazio ez mistoak sortzea laguntza bat da, ez? Eta espazio mistoetan erabaki edo esan ez nahi dituzten hitzak edo egoerak partekatzeko espazioa. Nolabait, espazio seguru bat eukitzeko unea da. Beraz, espazio horrek sortzea, bueno, ez dauka ezer desegokirik, ez? Hau da, esatea bezala, non sentituko zara zu hobeto? Zure espazio, hurbileko espazioan, ulertuago sentituko zaren espazioan, edo ez? Edo espazio baten non beldurra izango dozun hitz egiteko, edo dezer oso egongo zaren, edo kulpa sentituko duzun, segun zer ez pentsatuko duten hau edo hau galdetzen badut, edo hau partekatzen badut, bai? Epaitua sentitzeko beldurri hori. Onartu behar dugu, onaino iritsita,
dena oso negatiboa iruditzen zaigula, baina guazen alde positiboak ere nabarmentzera. Internet eta sare sozialak ere komunitatea sortzeko eta aldarrikapenak egiteko leku bihurtu dira. Eta interneteko memei itxura aldatzeko boterea ere daukagu, ezta? Esaterako todas gamers, webunearen izena, ba, bueno, guztiok imaginatu dezakegu non daukan itz jokoaren jatorria, ezta? Todas gamers. Besteak beste, meme formulak eta umorea berdintasuna lantzeko bidea dela uste dute feminismoen 8 bits eko antolatzaiek, ez dakit pantailan ikusi dezakegun, feminismoen 8 bits. Bai, ikusten dugu. Eta, bueno, interneteko lenguaia tradizionalki matxista izan dena, berdintasunera bideratzea estrategia positiboa dela uste duzu. Noski, azkenean aportazioak dauden einean eta horrek ez heldu aldi denean beste ikuspuntu batetik lantzera beti positiboa izango da, ez? Eta elkar bizitza egingo dute gustatu edo ez gustatuko zaigunarekin, baina espazio horretan egongo dira eta ba bueno, pentsatzea dago ere eta justo ekimen hori feminismo 8 bitzen ba oso interesgarria iruditzen zait eta asko gustuko dut gainera. Zitalko galdetzen du mutilez bakarrik osatutako espazio ez mistoi buruz, baina nik esango nuke espazioiek espazio neutroak direla. Bueno, azkenean maskulinitatea lantzeko espazio horrek ere existitzen dira eta bueno, eta beharrezkoak ikusten ditut, baina deseraikitzeko komentatzen ari garen olako praktikak eta olako, ez? Hain sartuta dugun matxismoan, ez? Matxismo hori bai emakumeok bai mutilok dugulako barruan. Orduan, hori deseraikitzeko ere espazioak daude mutilentzat. Existitzen dira. Bai. Feminismoaren korronte bat da hori ere. Hori da. Gizonentzat bideratutako espazioak deseraikitze hori sortzeko. Hori da. Eta noski ere gero mistoak daude. Esan bezala sare sozialak eta komunitatea eta aldarrikapenak egiteko lekua dira sare sozialak eta kanpaina konkretuak ere burutzeko. Esaterako My Game My Name kanpainapean enpresa handi batek, eta hori hemen ere sartu, oso argi izan behar dugu enpresa handiak ere direra olako kanpainak egiten dituztenak. My Game, My Name kanpaina horretan ba, jasarpena salatu zuten. Besteak beste gizon bat CSGO bideojokoan emakume ez izen batekin jokatzen jarriz, ezta? Lehen aipatu dugu kapitalismoa. Bideojokotan ere purple washing bat gertatzen ari dela uste duzu, edo benetan zilegiak dira enpresa handi hauek egiten dituzten aleginak? Bai, purple washing eta pine washing azkenean eskutik datoz biak, eta erabiltzen ari dira geroz eta gehiago, esan nahi dut. Ondo geratzen delako, eta pastelituak bezala erabiltzea pertsonon identitatea, ez? Eta feminismoa, bueno, gustatzen zaigu, benetan horrek laguntzen digu, edo bizibilizazio hori nork egin behar dau, edo zein esparruetatik, ez? Bakoitza jakingo dau, non dagoen eroso eta zerekin identifikatzen den, baina desde luego, hori sustatzen dutenak gero beste espazio batzuetan, zareetan, olako ez garbiketa hori egitea, ba bueno, zalantzan jarri behar dugu eta kontzientzia ezarri, ez? Jakiteko ba bueno, zein da haien estrategia. Espazio ez mistoak, interneteko lenguaiaren erabilpena, zein uste duzu dela estrategia proposena edo behintzat, zein estrategia proposatzen duzuzuk bideojokotan berdintasuna bermatzeko? Ba guztiak, eta guztiak koordinatzea eta animatzea, olako espazio bat ere sortzea, olako, ez, azkenean nik ezkertzen dut gainerauntzia gurekin harremanetan jartzea eta espazio haue hitz egiteko izatea, espazio desberdinetan egon behar garelako oso jende desberdinetara heltzeko, ez?
batzuetan aipatu ditugun espazio horietan interesa dugun pertsonak egoten garelako eta beste pertsona batzuei ez gara heltzen. Beraz, nik ez badut inoiz entzun oneri buruz, inoiz ezin izango dut kontzientzia hartu gaiari buruz. Eta nik ere nire hausnarketa propioa egitea, noski. Eta, bueno, hau nire azken galdera izango da, beraz txatean norbaitek galdera bat proposatu nahi badu, oraintxe da momentua. Bideojokoen arloari dagokionez, etengabeko justifikazio edo aldarrikapenei betirako lotuta egongo gara emakumeak, edo eta berdintasuna noizbait bermatuko dela uste duzu? Galdera potoloa. Galdera potoloa eta erantzun haundia edo erantzun esa, ez? Nik uste dut aldarrikatzea beti dagoela hor eta egon behar dela. Baina nola aldarrikatu nahi dugu galdetuko nuke nik, ez? Eta nik apostu bat egiten dut. Zaintza erdigunean jartzen eta hor dagoena, ez? Azkenean anonimotasun horretatik ikusten duguna, kasu honetan espazio digitaletik ez, abiatzen ari garelako, ikusten ere, ez? Osea, pena merezi dit niri hau jartzea hemen, pena merezi dit niri, ez? Guazen pentsatzera, pena merezi didan edo postasuna merezi didan edo lasaitasuna hobeto esan da, ez? Azkenean, nik zer daukat barruan hori guztia indartzeko modu horretan, ez? Oso azer egon beharka naiz, nirekin edo norekin, ez? Nire buruarekin, horrek galderak egitea ere, ba, bueno, ez dakit. Bai, erantzun, galdera potoloa zen eta erantzun zaila daukana. Eta esan duzun bezala norberaren lana garrantzitsua da, eta zuke esan duzun desestrukturazio lan hori ere beharrezkoa da. Batzuentzat, beste ontzat baino gehiago. Claro, eta hori prozesu bat da. Azkenean horregatik ikusiko dugu prozesuan gaude. Eta prozesua ikusiko dugu pixkanaka, ez? Baina, bueno, batzuetan ere, galdera hori horrek preza dauka eta prozesu haundiak pazientzia behar dute. Ba, bitartean ikuste dut bai Emoki zuen partetik, bai Gamerontziak gure partetik lanean jarraituko dugu Euskal Bideojoko Zaleen Komunitatea berdintasunean oinarritzeko eta berdintasunean guztiok harremanak eta elkareman emanak sustatzeko. Eta, bueno, ez daukagu galderarik, beraz, gaurko solasaldia izteko presnago. Zer baino lehen, eskerrak emanai dizkizugu zuri Jone etortzeagatik eta noski Emoki zure elkarteari. Gure ikusleak zuen webgunetik pasatzera animatzen ditugu eta bertan dituzuen ere edukiak eta baliabideak ikustera. Jone, eskerrik asko gaur gurean egoteagatik. Eskerrik asko zuei eta zuri Maitane. Espero dugu laster berriro ere gure inguruan izatea eta bueno, izango zara laster gure naiz irratiko irratzaioan eta bueno, gu beti pozik gaude zuekin berdintasuna eta bideojokoak lantzen jarraitzeko eta laguntzeko. Berriz ere gogoratu nahi dizuet ba Gamerontzi elkarteak Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikarako sailburu ordetzaren babesari esker honelako ekitaldiak antolatu ahal ditugula. Eta noski, eskerrak eman nahi dizkizuegu zuzenean jarraitu gaitu zuen guztioi, baita ere oraintxe bertan iritsi diren batzuei, eta txatean zuen komentarioak, osnarketak jarri ditu zuen guztiei, ba, eskerrik asko. Espero dugu Gamerontzia elkarteak antolatutako gaurko solasaldia atsegin izana, zerbait ikasi izana, eta laster izango duzu ere YouTubeen berriro ikusteko. Ondo izan, eskerrik asko Jone eta urrengora arte guztioi. Agur.